Harri jarrutzaile izaten hasi nintzen haurtzaro garaian. Hortxe 9 urte nituenean. Baina 17 urterekin harategi bat jarri nuen. Gurasoen laguntzakin, baina ni ireki nuen harategia, harakin. Nire ogibide, paperean jartzen du harakina, nire ogibidea. Eta nire bizitzak bi bide horiek ditu, nire ogibidea eta gero nire betiko pasioa, harria. Harri guztiak arkaiz puska dira, baina berehala nortasuna hartzen dute. Eta harri bakoitzak izen batu eta harri bakoitza mundu bat da. Eta gure bizitzan ere, zer esan nahi duten harri asko izan ditugu eta ditugu. Ni behintzat, jaiota laizzer, harri baten gainean bateatu nindute. Gero, konturatu nintzen, batzuk armarri zozatuko betxeetan jaiotako semea alabak zirela. Norbaiti, oroit harri bat egin zietela, izatako agatik edo egindako agatik. Bizitzan aurrera egiteko, oinarri sendoak edukitzeak konbeni zela ere esan zituten. Konturatu ginen, bizitza mugarriz beteta dagoela. Eta gure bizitza bukatutakoa, mugarririk astunena gainean jarriko digutela. Inork jaso ez duen harria, inork jaso ez duen mugarria, ilarria. Orduan, harri bakoitza mundu bat da. Eta nik jaso harriak ditut. Baina, bakoitzak bere harria du. Eta harriaren egiten den hori, ez da harriaren baitan dagoena, baizik gure eskuak dauka harri horren eraginak. Eta niri galdetzen zidatenean, ze etorkizun ikusten diozu harri jasotzeari? Eta niri erantzunea izaten zen, eta da, ze etorkizun ikusten diogu Euskal Herriari. Euskal Herria deitzen diogu, Euskal Herria deitzen diogu eremu bat badago. Xiberuaz, parrandak abiltzenean trabaxko batzu egin da, sentimentuz kantatzen dugu, agur Xibero bat, ez da gizera, da gizera. Zenbat jende bizia Xiberoan? Zenbat euskera entzuten da? Baina Euskal Herria deitzen diogu eremu honen barrenean Euskal Herriak zetoki dauka. Peruarri sentimentu pila bateko zerbait da, ez? Ni urteetan eta urteetan harri horrekin nebilen, eta baserri gai handakoan nire animali lanak egitera, esaten nire funtsionik harriari zerbait eskini beharko nioke. Eta burutazi horrekin baina esapi batan jarrita daukat, bihotzean jaio buruan azita eskuekin landu. Hori da peruarri. Zerbait sortzen zaizu, sentimentu horri buetak ematen dizkizut, erabarki bat hartzen duzu, eta guazen aurrera hori egitea. Eta momentu batean, semeak, nire xibarri altxatzen ibiltzen dena, bera ere lanetara ematen da pixko bat, eta bion artean esaten dugu, guk gure baserria, harri jasotzaile bat egin behar dugu. Harriak hainbeste gauzen bat dizkigu, harri jasotzaile bat. Hori zen ilusioa. Histori baten zako eszenatoki bihurtu da, eta eszenatoki hori osatzen azken urteetan aritu naiz. Azken bi urtea pasadik dut, batez ere udazkenean eguraldi zoragarriekin eta basoan sartu naiz bidetxo bat eginez eta euskal mitologiaren margo batzuk egin ditut eta, bueno, ba, nire ilusia zer den, ba, bihar goizean joango zaizkit gaztume guardiatxo bat, ondo pasa dezatela eta zerbait ikasi dezatela. Horixe da helburua besterik ez.